-hmm. Oste dut oso garrantzitsua dela ziberfeminismoa eta gero ziberfeminismoa eta gero berriro ere ziberfeminismoa egitea. Zergatik zen, eta azken finean, honek emaiten diguna da, magultasuna, bagultasuna, ez da, bestelako erainkuntzak egitea, eta batez ere hori nerabekin nola lan egin, nola lan egin. Ba lan egin orizontale, modu horizontalean, eta azken finean, denok hortatik pasatu egin dugu, e, empatia lan egitea, ezta oso garrantzitsua da, eta bestearen lekuan ipintzea, zen eta azken finean gertatzen dena da, e, gure munduan oso individualista garela, eta komu, ikuspegi komunitario hori galtzen dugu ezta. da. Eta, eta azkenik, e, indekeriak eta, eta kodigo horiek edo online munduan e, interpretatzen diren kodigo hauek, Azkenean, nola lan, lan egin, behar dugu, egia da, nik nerabekin lan egin dudala, baina txikitatik txikitatik hasi behar gara. Zeta hauek gure barneko kodigoak direlako. Eta kodigo hau txikitatik ikasi ditugolako. Orduan, ezkidetza planak edo ezkidetza programak non dikasi, igual oso txikitatik az, e, garenetik Zena, Eta hortarako emango diguna da bestelako kodigoak, identitateak beste modu batean eraikitzea, eta azken finean hori espazio malguagoak izatea. Eta ere negisonekin jarraitzea lan zen da oso garrantzitsua da. Haiek dudatan ipintzea, haien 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 abaintaiak.